Nahiaren birak Amurrioa izan du gaur geltoki. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun Araba eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak bildu ditu. Aukeratzeko askatasuna bermatuko duen herria da gure Nahia. Soldata justuak bermatuko dituen herria da gure Nahia. Guztiontzat etxe bizitza eta alokairu soziala izango dituen herria da gure Nahia. Klima larrialdiak geldituko duen herria da gure Nahia, lehorterik ez egoteko. Eta justizia soziala eta feminista izango dituen herria da gure Nahia.